Bazatorrek bat. Agur, behorra, arraioa, honek ditikatzeak. Nik erakutsiko ninake bustana mobitzen. Barkatu, zer esan didazue? Urdanga honek berriz esatea nahi dik. Ondo entzun dut, agur behorra arraioa honek ditikatzeak, nik erakutsiko ninake bustana mobitzen? Baina. Ez altzarete lotxatzen. Bai, izugarri. Urteak daramatza euskaltzaindiak lanean euskara hizkuntza bizia izan dadin, gaurkoa, dinamikoa, eta zuek iraindu baino ez duzue egiten. Ze kostatzen zaizue ondo hitz egitea? Loreak baino ez ziren. Zer esan nahi du behorrak? Horixe, behorra. Euskara zaldiaren emea da. Bai. Agian ederra esan nahiko zenuten. Hori, ederra. Beraz, esatekotan agur edo agur terdi ederra. Ederra. Eta euskaraz badago arraioa esateko modu hobea, zein da? Hori da hori. Kasu honetan agian egokiagoa da alajaina interjekzioa edo eneama sintagma. Eta atzeak esateko hor daukazue berriz ipurdi ederra edo ipurdi polita. Esan duzue gainera, erakutsiko ninake. Bai, nik esan dut. Zuzena iruditzen altzaizue. Ez. Ez da egokiagoa, irakatsiko ninake. Egokiagoa. Eta mobitu euskaraz. Astinduta. Argi dago? Orain errepikatu dena behar bezala. Ezik. Pentsatu. Agur terdi, ederra. Hori da hori ipurdi polita daukazuna. Nik irakatsiko ninake bustana astintzen. Urdeak ausartzea ere! Linguista raioak.